Ezagutu ginenean hasiera batian maitasunaren kabe bihotz bionero de itzik ez genuen zuen Euskadiko txapelketa honetako leheneko txatia balitxokua da eta esan dugu modura leheneko kaletik Donostiarra daukagu ARC bat ligako liderrak dira Donostikoak 106 puntu bat eta ganera Euskadiko txapelketa honetan ARC bat ligako partide bakarra Euro entrenatzailea Igor Makazana da hainbat urtean San Juaneko arraulari eta zertzaile izendatuta, Orion Bedigitzekoa eta gaur egun Donostiko entrenatzaile bakoia Ander Ugiartera eta Donostiarrak asteburuan ARC Madrilen egon diraten estropalatita irabazitzen da. Bigarren kaletik markatu, Zierbana dago, bosgarren postuan Euskola Berligan dago Zubenakuak, 53 puntu bat, azkeneko urtitate zeure entrenatzailea Juan eta mankomordian zenetzen baina dirutzekoa eta pidean egondatuta eta patroi lanetan Borja Gomez dirutzeako patroia dauke. Zierbanakuak Euskadiko txapelketan egurrezko postu bat dauke, trofeo federazio bat dauke 1991an lortutakoa eta Arezeko estropada jatan egiteko garaitzeko leheneko ikurriña irabazitzen. Hirugarren kaletik San Juan dago, Euskola Berligan zazpigarren postuan da kontraineruak 53 puntu bat, entrenatzailea Juanmari Etxabe beteranoa dabe, hainbat urtetan San Juanen kanpo taldetan iruditzen duela, eta patroinanetan dauke San Juan darrak. Eta laugarren kaletik Ondarruzago Antigua Jama daukagu, seigarren postuan da Ondarruzarrak Euskola Berligan derrotan lortutorak, entrenatzailea Jordi Biondo da etxeko mutila, hainbat urtetan kanpuan ibili hostian etxera bueltatakoa eta patroinanetan Iñigo Larrinaga.
jota bihotza Lehenengo ziabako denporak badaukagut. Zirbenak bost, hogeita amazortzi, Donostiarrak bost, berrogei, Ondarru bost, berrogeita sei, eta San Juanek bost, berrogeita amabi. Tenemos los tiempos de esta primera ciaboga. Zirben ha hecho un tiempo de 5.38, Donostiarra 5.40, Ondarroa 5.46 y San Juan 5.52. Ustu zaizu barru bat Begitxuan destera Hiltzen doan bizia Hausiz doazu behar Eta mendik ilunetan Itxutu naiz benetan Zuretzetik jarraitu baina Bakarrik utzi dauzu Ia argi ilunpila Hey Belma, adi zu kantari jai zantzuei urbiltzen Jauregi zaharren guratuta nola alai datozen Karrikai unetan kantari Balizetara eta azkarko trapoa nolatuak nobento kompositako Zierbana eta aldiak luzatzen dago Zierbana egongo litzateke estropa da buruan eta 7 segundora Ondarru eta Donostiarra segundu partitzen egongo zirian bigarren postuetxi burrutan eta San Juan laugarren postuan 16 segundora badaukagut, Zierbenak 10.26, Donostiarrak 10.29, Ondarru 10.11 eta San Juanek 10.40. Tenemos los tiempos de esta segunda ciaboga, Zierbena 10.26, Donostiarra 10.29, Ondarroa 10.31 y San Juan 10. Pizti esnatu berri bat Dirudi gaur gure iriak Ragtime kabaretia Zure zainako gautzora garri ontan Ragtime kabaretia Belma hemen zure zain Hemen nago baso
beterro neusen dantzatokian begira izerdi eta tesiuak azal borrokan hasi eta nola behuntzen dituzte dantza ezin tentagarriagoak nire albua barreal gara artian gogonak erdi jasotan neskatxa lotxak abelaztantzen dizkiotekari ezpainen Giacomo Casanovak bere maskara janzten duen unian Ragtime kabaretian Berman noiz etorri zain dagoela Ragtime kabaretian Mardi Gras edo hontan Soñeko gorriz jantzitako Uta harrai bat da hiria Traineruari irugarren zirogara erateko eta zierbenak buruan zehitzen da hau aldia ganera handitzen bigarren postua non Donostiarra izango litzateke lehenengo kale horretatik 12 segundora Santa Galdarik babesa aprobetxata hirugarren postuan Ondarru 15 segundora eta laugarren postuan San Juan 27 Hiri hartutako aizia Nola kutsatu duen goitik bera Goazen ba eskutuko maitale ieskorren antzera Dantzari etengabe dabilen harima multzo tardera Belma dantzatuz gau usua Bigaro dezagun laztana Ragtime kabaretia Dantzan egin dezagun gau osua Ragtime kabaretia Mardi Gras edo hontan Ragtime kabaretia Dantzan egin dezagun gau osua Ragtime kabaretia Berma gora bihotza emon dabe traineruak eta denborak onakuak izan dira. Zierbenak 16 minutxu eta 29 segundu. Donostiarrak 16:43. Ondarruk 16:44 eta San Juanek 16:49. Tenemos los tiempos de la tercera y última ciaboga. Zierbena 16:29, Donostiarra 16:43, Ondarroa 16:44 y San Juan 16:59.
eta ziagobia emonda gero, 1000 metron faltan, zierbenak era argitzen zeitzen da estropada buruan, bigarren postuan momentu honetan Donostiarra egongo litzateke 14 segundutara, eta Ondarru hirugarren postuan 18 segundutara. San Juan itxago litzateke, eta handia Trainerua 14 segundutara. Baina, lehen bigarren luzian ikusi alitxatu egun modura, on popadan hemen aldiak errez zabaldu ero burrizten dira, eta ikusi birko dugu ze pasatzen da amendik eta amaitzukera arte. Mississippi, those esklabo itxasontziak Afrikako kostaldetik itxasoz bestaldera Mississippi goa Baiartzian iurtzek nago Eiun nabarrotzontzan Burloitzuak gero eta Hora bozten jantan Zierbena, tandia era arretzen erantziko da hau eta segunako lan agintzen patroiak Trainerua zizenek hartzeko barruko bat izitara txala handi bat egontzako Hogeita bat izutzik gorako depoli badabe eta horrek erakutzen da hau izutako kondizioen eta horretzen gauko honetan. Bigarren postura baztenera ematen da hau Donostiarra nagusitik baina estropa guztian lehen aldea handi bat. Ondarrutarra bezartzen eta bigarren postuan Donostiarra izan da leheneko kaletik 21 minutu, 30 segundu eta 81 eureneko gaz. Hirugarren postuan Ondarru, laugarren kaletik 21 minutu, 39 segundu eta 54 eureneko gaz. Eta laugarren postuan San Juan, 21 minutu, 52 segundu eta 71 eureneko gaz.